Aitak sendagilearen gana eraman zuen egun batean mentsu aurra. Burutik kendu ezindako pentsamendu beltzak zituen umeak. Indartzeko jarabe bat errezetatu zion medikuak. Jarabe ura hartzearekin batera, betikoari eutsi zion mentsuk, marrazteari, pintatzeari. Familia liberal eta kultu bateko alaba izaki, etxekoa zuten Gaspar Montes iturrio zen estudiora joaten zen sarri. Uraxe izan zuen lehenengo maisua. Amairu urterekin Parisa joan zen, Ozenfant pintorearen akademiara, eta han batzuetan Fernand Leyerrekin egin zuen topo. Matiseren pintura zuen gogoko mentsu galek orduan, haren pinturaren bizipozak eta hurbiltasunak zuen erakartzen. Gauza gutxirekin asko adirazteak liluratzen zuen. 1931 ingurukoa da gainganean izeneko margoa. Hauxe da gordetzen den mentsuren kuadrorik zaharrena. Haurtzaroa eta nerabezaroa etxe honesetan ezagutu zituen mentsuk. Ondoren, San Fernando eskolan matrikulatu zen Madrilen. Han ezagutuko zituen, gerora Madrilgo eskola deitu izan denaren bere kideak. Agustin Redondela, Luis García Ochoa, Álvaro Delgado, Francisco San José eta Cirilo Martínez Novillo. Baina 1936 urtean neskatxoaren pentsamendu beltzak egia bihurtu ziren. Ies egin zuen orduan familia osoak, lehenik Biarritza eta gero Pabera. Ordukoa da Retrato de mi hermana Mercedes izeneko maisulana. Eta berriro Irun eta Madrilera, maisu eta lagunen artean izen handiak. Aurelio Arteta, Daniel Vázquez Díaz, Cosillo, Caneja, Zabaleta, Llorenç Artigas eta Benjamín Palencia, batez ere Benjamín Palencia. Haren bidetik La Vendimia. Irunen etzen oso ohikoa mentsuren lana. Ara hor pintatzeari emandako señorita bat esaten omen zuten. Espainian ere, abstrakzioaren eta figurazioaren arteko leia, abstrakzioak irabazi eta bazterrekotzat hartu izan zen mentsu gal eta Madrilgo eskolakoen lana. Alabaina, bereari eutsi zion mentsuk, bere pintatzeko era antiakademikoa zen, zeharo bizia, natura gandik hurbilekoa. Paisaian, bodegoietan, fobismo berri moduko bat lantzen zuen. Kontua, figurazio berritzaile bat proposatzea izan zen, eta 1949 etorri zen saria. Sari nazionala. Egindako bidea etzela erratua alegia. Lehenengo emakumea izan zen sari hori jasotzen.